Olako batian egon zinen, Pedro? Bai. Hau baino gehiago berzetik da kanpainan, ziri bete marnean, eta... Bai. Eta zenbat urte egin zin jun, hartzai? Hartzai egin 4 urte. Baina gero, 4 urtetan nahi ginen behar ginen girdakan, olietu ginen viajepatu. Orduan, kejo ginen gu, idazten ginen ososa konten ginen, nahi baginen behar ginen ganta berriz torri, eta behar ginen patu viaje behorrek. Orduan, egin ginen kompleina, norzen, antziut noak, eskribitu eta zizkinen gelditzen gangabe, hanberian eta gero eta azkenean pastu zuten legia, bueno, egin dugu, zuen nausiei galdenen dugu, zuek ze jende zaten, ze persona zaten, ja responsable zaten, eta arek maten modu, bai, hau nik firmetu papera, zu xuxana, orduan maten zuten karta berde, green card. Hala eskapatu nintzen. Mira, osake, han bertan gelitu zinen. Bai, eta lehen, aipatu duzu gainera, iritsi eta hango gobernuk $10 eman zizkizula? Nueva Yorken, pauset sartzean, abienen sartu ginen sartu ez. Pausatu ginen orain Nueva Yorken, eta berzen horbait ditu dizen dio, nire manzartutan $10. Gure telefonatzeko ero bazakiten ezkin nola susi. Hori da. Sartu nintzen berzeagoen batean, launtzen zazuten, sartu zuten. Eta nola animatu zinen zu Ameriketara joatia? Ameriketara, bueno... Miserie, etzen pobreak ginen, eta ni hasi nintzen, Frantzira ganitzen 13 urtetan, eta 13 urtetaik, 18 urte gartio, Frantzien egon nintzen mutik. Zabet, Frantziera, gure osaba banen Frantzien, eta arekin zuen, bazien 11 haur, eta 2 mutiko, eta 2 mutikoak ameiketan ziren, eta berziat denak esposatuak eta geltetu ziren Andrea bakarrik, eta Semia. Eta Semia alemanek antzuten preso, eta 5 urte preso egon zen Alemanian, eta orduan nahi zuten horbait, bagizut behi aitzineko, to guide the chaos and the field, eta ja gainitzen 2 hilaeten dako, 2 months, galditzuten, eta aitak eta arantzatuten, nahi du ban, eta batzen zuten 500 pesetas, osea, prepeldu da $2 for now. Eta, gainitzela, eta jende hona gertatu ziren, eta gainitzen, eta holako motibu txarra nintzen, eta gainitzelaik etxeko Andrea eta xarra zen. Oi, zeitipia de! Errantzen emaztek eta ni nigarrez hasi. Aite zaharra beren haundiezen, urak hartu, lepotik hartu, eila kexa, nik lagundoko duti, zela kexa, eta antxen, eta jende honak. Honore, erene hori izanak ira bizitatzen, bizita, in February zen 99 years old, eta inentu eduen February inentu 100 years old. Jesus, eta bizi dira. Jende hona, eta sosa, guk eskinen sosi, nire zenin bizikleta erosi, edo eskinen, eta Ameriketan gero hartzain ere izigarri da azten, baina azkenean hartzain eta egonitzen 4 urte, eta gaizu gehiago idazten gini, baina... Noretzako lan aintzen hon? Jo Mendiburu. Jo Mendiburu? Arden hausia handia zen. Kalifai. Gure hausia gara. Gero, arekin egonitzen 4 urte, eta anintzelai, torre zen, nire zautzen zataten frantzikoek, nire izena, eta torre zen bile motik izan bat, eta zu baituzu paperak, eta ez, baina pristifite hartikotu paperak, garantzetan hartzen duzulai paperak, nahi behizu torre ni San Francisco naiz, bat ziten nahi naiz, bain dutzu lana. Hartzazu Greyhound, bakizu zer den Greyhound. Gure hartu, ez zato, ganitzen, akitu nuen hartu nuen Greyhound, ganitzen dura atrazen aeroportu, bueno, ez aeroportora, Greyhoundeko portalera. Gara ere bantzaten bere etxera, maztearek, zautzunen maztura. Eta gero, han bizi nintzen, bat uzataten, $100 idazten zuten bat zeiten orduen, $100. Eta han ekin bizi nintzen, ez zaten kobratzen errenta. Han pastu nintzen 3 urte.
Eranazetan gizonak, in 3 years we gotta go to France. We don't want to raise the kids here. Okay. Eta 3 urte muluen, eta erantzaten da, orai behar diugan eta Frantziera, eta hemen geldituko iztu orduen erosin pick-up atipi bat, laneko, eta atatzeko napai, eta sintzen nire gain bat zeiten. Orduan hasi nintzen susiten.